Beste 25.000 euro gehiago jarriko ditugu eta guztira 150.000 euro herritarrei emango zaie aukera printzipioz bereien ekarpen, bereien proposamen bidez gauzatu izateko, ezta. Esan den bezala, 2017an 200 bat proposamen jaso ziren, aurreko urtean 157, aurten ikusiko dugu zenbat proposamen jasotzen dian, mintzat aleginak egin ditugu aurreko urteetan izan da bezala herritarrei erraztasunak jartzeko. Hau da, herritarrak ez dute udaletxera etorri beharko proposamenak aurkeztera, udaletxera etorri daitezke, baina aukera desberdina daude. Lehen urtean bezala, herrian 10 zonetan buzoiak egongo dira, buzoi grisoiek dauzkagu, eta horietan jadanikan etxeetara iritsi den folleto honetan, folletoak beteaz eta proposamenak eginaz aurkeztu daitezke. Era berean baita ere, hainbat udalerikinetan edo eraikin publikoetan ere beste urna batzuk ere egongo dira, hauteskundeetan eta erabiltzen diren urna horiek, egongo dira bai udalean, kulturetxean, kiroldegian, osasunetxean, jubilatuen etxean eta herriko ikastetxeetan. Herriko ikastetxe ere, aukera ematen baizaie, beraiek, gurasoak ere ara joaten direnen edo parte hartzeko. Eta gero baita ere, parte hartzeko beste modu izango da, Urnietako udalak ondara urtete ardi daukan app, komunikazio appa edo programa horren bitartez, parte hartzeko atal behazi badauka. Aurreko urtean erorre txiki bat edo akats bat izan genuen JPG formatoko argazkiak ezin izan zirelako txertatu, orduan herritarrek proposamenekin batera argazkiak erateratzen zituen eta argazkiak ezin izan ziren nolabait ere proposamenetan inkorporatu, aurten bai, aurten hori bermatu izango da, beraz, proposamenekin batera, proposamen hori kokatzen den espazioaren argazki ateratzeko aukera egon diteke, hori erresago baita gero ebaluatzeko edo baloratzeko udal teknikaren aldetik. Eta azkenikan beste sistema izango da karpak. Aurreko urtean funtzionatu izan du, eta aurten urtarrilaren 18-19an, ostirala eta larunbatean, ostiralean goiz eta arratsaldez eta larunbatean goizez, herriko hainbat plazetan karpe informatibo batzuk jarriko ditugu eta bertara joaten den jendeari laguntzen emango zaio nola bete eta nola ez bete, eta horrekin ere beste parte hartzen modu bat bideratuko da. Baldintzi daukionez hori guztia, gaur hasi, urtarrilaren 8 eta urtarrilaren 28 bitartean herritarrek aukera izango dute berein proposamenak aurkezteko. Lehen esandako bideo horietan. Zen izan ditezken irizpideak aurreko urteko berdinak dira. Folleto hori agertzen dira, beraz, gero zerbait agertzea nahi baino zute, baina mugak hor daude. 25.000 baina gutxiago kostatzea, udalerriko auzoen oreka, jasangarritasun ekonomikoa, interes personala baina interes orokorrerako diren proiektuak, pixkat hor eta nagusiena udal euskemuneko edo kompetentzia bitzat udaletxeko izatea horrek egiteko garaian, ezta? Orduan, folleto horretan baita ere jarri ditugu bi gauza bat jadanikan aurtengo aurrekontuan udalak aurreikusten dituen hainbat obra horiek bintzat ez jartzeko, eta baita ere orientazio moduan aurreko urtetan etzegoen eta aurten berrikuntza bezala dago, aipatzen dira hainbat ideia aurreko bi urteetan, bi parte hartze horietan jarri izan direnak, eta printzipioz aurrekontu horien horreko hori 25.000 euro baino gehiagoko inbertsio diren hainbat eta hainbat eskaera zeuden, eta hor daude jarreta. Plaza edo parke bat estaltzea eskatzea ere alperrikakoa da honetan. Zer 25.000 euro baino desente gehiago balio du horreko akzio batek. Era berean eskailera mekaniko bat jartzea, edo halako kaletan igogailu bat jartzea, edo igerileko estaltzea. Horiek adibidez, 25.000 euro baino gehiagoko dira, eta orduan proiektu honetan ezin izan dira sartu. Eta beraz, hori ere herritarrei gogoratu egin diegu, ikusi dugulako aurreko bi urtetan, hainbat eta hainbat eskaera sartzen zirela, baino ez dituztela irizpide hauek betetzen. Orduan, informazio moduen ere eman egin ditugu. Eta gero baitaren nabarmentzekoa da, aurreko urtean egin dugu bezala, gaur komunikabideen aurreko prentsaurrea ematen dugu, baina ostegunean ere, ostegun arratsaldean, 7etan lekaion egingo dugula, gai honen inguruan informazio jaso nahi duten, zuzenean jaso nahi duten herritar guztiekiko saio ireki bat, non informazio guzti emango zaien, era berean orain Jorgek egingo duen bezala 2018an egindako aktuazioen laburpen ere emango den, eta 2019ari begira, herritar horiek izan ditzaketen zalantzak argitzen saiatuko gean. Orduan hori izango da, ostegun honetan arratsaldeko 7etan, eta nire aldetik jendea animatu aurreko urtetan
parte hartzea handi egon dudalako eta ekintzak egin izan direlako, orain Jorgek erakutsiko digun bezala, eta baita ere, parte hartu dezatela, eta berein proposamenak ere egin ditzatela.